Jon Uribarri kopi izango da Armintzarren aurrelari gorria eta Ekain Mendizabal atzelaria. Sestaoko bikotea berriz, Alain Begak eta Joseba Basabek osatuko dute, lehen esan dizue Inigo Gallagak, Basabe baleta jokazeko atzela, baina Ibei Perezen bajaren ondoren Basabek jalamotzean jokatuko du, eta ez aurretik atzetik baizik Inigo. Bai, berak aipatzen zuen partidu hasieran ez dago da bat erogituta atzelari moduan jokatzera, baina bueno, Basabek 30 urte dara matza frontoietan, aurrean, atzean, erdian eta leku guztietan. Seguro moldatuko dela. Ze pronostiko? Pronostiko zaila, oso zaila. Bueno, polita da ere herri arteko txapelketako finaletan hau gertatzea, ez azkenean hirugarren partidua erabakirra izatea, ambientea egongo da, aurreko partiduak errez joan dira, alde batera eta bestera, honetan ez dut uste gertatuko danik, eta disfrutatzeko aukera izango dugu. Oso pilotari ona dira laurak, eta maila emango dute. Aurreneko tantoa Armintzarrek lortu dute, hopik hain zuzen ere, eta giroaren aipatuta, jende asko inguratu da eta gozatzen ari da partiduekin, naiz eta emaitzak oso argiak izan diren, antzematen da herri arteko neurketa dela, oreka falta izan da, baina tanto onak eta pelotakada bikainak ikusi ditugu aurreko bi partiduetan. Alain Begaren datuak ikusi dituzue. Kopiren pilotakada, barrura, Basabek ezkerrez eraman, Mendizabal, atzera Alainek, aztertu egin zaio eta Eskubitz saiatu da ezker paretaren kontra jotzen, ez du lortu. Nabaritzen da, nire ustez ere federazioak egiten ari dan lana, asko dinamizatzen saiatzen dira, maskotak diseinatu dituzte, kanpoan egoten dira, kalean, partidu aurretik, musika ere, ez dakit guretzako ona den, ze kriston zarrata daukagu itxikiteko ere, pizka zoratzekoa, baina horrelako gauzak aportatzea ere pilota munduran ikusi dute. Behintzat saiatu behar da, gero balorazioak ere egin behar dira, batzuek zaio gustatzen, beste batzuek gehiago, baina pilotak aldatu beharra dauka. Nire ustez, bizitza guztia pilota munduan emanda, askotan pilota partiduak ez dakit, tenploa ematen dute, baina tenploa zentzu txarrean, tristea ez dau, zaratarik ez dau, badira benetako finalak, oso partidu importanteak, eta askotan frontoia tristea egoten da. Eta beste kiroletan ikusten ditugu ereduak, nola gauzak antolatzen diren, eta askoz ere dinamikoa bat dira. Basaberen sakea nik uste ikutu egin duela, Basabe bera pelotak. Bai, nik uste baiet, aurpegian ikutu diola. Oso zailatzen ikustea guk pare-parean genuen, Sestaoko atzelaria, epaileak urrutixeago daude, baina pelota ez du ibilbidea asko aldatu. Begira, hor ikusiko dugu, bai, ikutu egin du, sudurraren puntan. Lau eta bat, Armintza aurretik, lehen ikusi ditugun bi partidak, 35 tantora izan dira, hau berriz, 40. Mendizabalen sakea, airez, pelota txikitzera sartu da Alain Bega, Opi, Basabek, erki jarri du, ondo Mendizabal. Pelota zaila zen, eraman duen bezala, gora alde egin dio, baina meritua izan du egindakoa. Nik uste dut partidu honetan erabaki horrena izango dela, Alainek ematen duen maila. Alaine ari da oso maila altuan jokatzen paletan, nik uste dut azken aldi honetan pala motzean gutxiago aritzen dela, eta bera ohituta dago erreminta pisutsuekin jokatzera, profesional moduan ibili da ere, Miribilan. Eta norbait adaptatzeko gaitasun hori izan ezkero bera da, baina ez da berdina paletan ibiltzea eta gero pala motzean konpetitzea edo pala motzean ibiltzea denbora
oro eta Armintzako pilotaria pala motzean ibiltzen dira. Miribila aipatu duzu, profesionalak gaur egun gehien bat antxe ibiltzen dira, baina hemen ere okerezpanago, Las Llanasen jokatu zuten garai batean profesionalek, ez? Bai, epe laburrean jokatu zuten, Las Llanaseko frontoia 62an eraiki izan, 66an berritu zuten, txapelketa bat suertatu zen, Kantauriko jokoak ditzen zuten, Gipuzkoa, Asturias eta Bizkaia ibiltzen ziren, eta urte horretan 66an berritu zuten, eta 68an Bizkaitar bi enpresari lanak egiten ari ziren, eta 68-69 partidu profesionalak eman ziren Las Llanaseko frontoian. Partiduak gauetan ematen ziren, batez ere arratsaldetan Deportibon pilota profesionalak bere lekua hartuta zeukalako eta kompetentzia hori zalata partiduak gauetan programatzen ziren, eta epe horretakoa da aipatzearren Manolo Iturri. Manolo Iturri ibili izan Las Llanaseko kuadro profesional horretan 78. Urtetik 79ra. 6-2, aurrez Utsa handi xamarra egin dute Sestabarrek, batak besteari utzi, eta ez batak ez besteak. Ez dira ondo konpondu. Eta opari guztiak aprobetxatu nahiko dituzte Armintzarrek. Azzer erantzuna eman dion Alain Begak. Sakeari, karagarria izan da pilotara. Bai, pilota hori eramatezik ez dago. Eta ipatu ditugun urte horietatik aurrera, tradizio handia dago Sestao palarekin, eta profesionalek jarraitzen dute jokatzen. Noizbenka etortzen dira, 3-4 aldiz urtean, Sestaoko jaietan, horrelako data berezietan, eta badago aukera oraindik Las Llanaseko frontoi honetan palista profesionalak ikusteko, urtean zehar. Basaberen sakea pasa izan da, eta ez dakizuk zer iritzi izango duzu, baina ni erabat pasaren kontrakoa naiz, modalitate guztietan, eta hain zuzen ere palaz aspaldi honetan ari dira, badakit atzelarientzat zailagoa dela, baina ikuskizunaren mesederako nik uste onuragarria dela sake bakarrarekin jokatzea. Zer diozuzuk, Inigo? Baina ikuskizuna zein zentzutan aipatzen duzu? Frontoian eta etxean, bietan. Batez ere motelune horiek pizka bat ekiditzeko. Bai. Izan daiteke, zentzu batean bai, baina bestaldetik polita da ere ikustea sakatzailea nola indarrarekin ateratzen saiatzen dan eta lasterketan botatzen dan sakea egiten. Eta pasa falta izatearen beldur horrekin behar bada azkenean abuena ateratzen hasiko ginateke. Eta behar bada jarraitasunen aldetik eta positiboa izango zen, bai frontoia, bai telebistan ikusteko, baina mugimendu beraren aldetik igual pizka galduko zen, ez dakit, Eskuz nik uste justo kontrakoa gertatzen zela, titin eta era horretan sakatzen zuten batzuk, betzi joaten ziren duena egitera, zazpian bote egin zizela, eta nola bat egiten gehien ez ere pasa izango zela, zenbat eta zenbat sake, arro eta luze ikusi genituen horregatik. Orain, bestera batea sakatzera behartuta alde, eskuz. Bai, modalitatez berdina dira. Nik uste dute palane kontrola zailagoa dela. Laugarrena orain egin dute Sestabarrek 4-8 Bizkaiko herriarteko txapelketa dago jokoan. Bana berdinduta iritsi dira. 3. partidura Sestao eta Armintza Las Llanasen ari dira. 30 kilometroko distantzia dago bi herri hauen artean eta aipatzekoa giro bikaina daukagula hemen Armailetan. Pasarena aipatu duzunez, anekdota bat kontatuko dizu. 76. urtean, herriarteko txapelketa hasi zenean jokatzen, erramentaz, esku pilotakoa lehena jokatzen hasi zen. Haze tanto ikusi dugun, eta haze txaldoak jaso ditun
Alain Begak egin berri duen tantoren truke. 5 eta 8. Kontuz zestako pilotariekin, zerbait bat bate biok esperientzia da, eta nik uste maila emango dutela. 76an herriarteko txapelketa jokatzen hasi zenean, Palaz, Sestao jokatu zuen semifinala, eta oingo entrenadorea kontatuta, bera juveniletan jokatzen zuen, eta semifinaletan kanporatuak izan ziren, berak 3 pasa egin zituelako. Azkenengo tantoan 34 enpatatuta, zakea zeukan, orduan aurrelariek egiten zuten zakeak, bai afizionatuetan eta profesionaletan, Jadik aurrelari moduan jokatzen zuen, eta 3 pasa eginda, partidua 35 eta 54 aldu zuten. Oin dela 45 urte inguru. Eta... Pentsa orduan 3 pasa zirela. Suertez egindeko tanto orain aurrelari gorriak 9 eta 5. Finaleko lehen dabiziko laurdena ikusten ari gara. Gorriz Armintzarrak, Urdinez, Sestaokoak. Gero, aipatu behar da, Jabik, nahizta urte horretan galdu, gero 17 aldiz jaso dituela herriarteko txapela. Bai, pilotari, entrenadore moduan, beti Sestaoko klubari vinkulatuta egondan pertsona izan da, bai pilotari moduan eta gero entrenadore moduan. Gaur pilota eskolako eta klubeko arduraduna da, eta oso lan polita eta zikuna egiten ari da, eta bueno, hemen ikusten da, Sestao beti hor puntan dagoela. Aurreneko urteetan Bilbo izan zen, txapeldun nagusia, 76an ekin zioten herriartekoari, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 txapelketa jarraian irabazi zuen Bilbok, eta Sestaoren lehen dabizikoa 84. urtean izan zen. Sakez egin du Armintzak 11. eskatu egin dio Basabek, baina oso txarra gelditu zaio eramateko berak eskatutako pilota hori. Bai, Bilbok irabazitako txapelketa horien gainean aipatu behar da, lehen esan duguna arautegiaren garrantzia, reglamentoaren garrantzia. Gaur egun Bizkaian dauden pilotari onenetarikoak ere bilbotarra dira izatez. Eta Alain Bega bilbotarra da, berean nahia bilbotarra da. Gertatzen dana da, zoritxarrez Bilbon ez dagoela epalan jokatzeko estruktura potenterik, azkenengo urteetan instalazio faltak ere, eta azkenean pilotari guzti horiek leku batera eta bestera sakabanatu dira. Bai Sustaura, Sopelara, Alonsotegira. Hace tanto orain Armintzarrek errebotean lortu dutena, eta Sestaon gaude. Inigo Gallaga, baina ez dakit, ez dute dituzten gehiago txalotu orain arte Armintzarrek egindako tantoak. Zan daiteke. Zen ere, jarraitzaileak etorri dira handik. Animoz gainezka daude eta biziki ari dira bere bikoteak egindako txalo guztiak saritzen. Kagonkoan egin du botea, Mendizabalen ezkerkadak. Bai, Alainek oso ondo jodu, arrimatu eta pilota oso zaila zen. Nahiko egin du pilota eramaten. 7 eta 13. 6 tanto aurretik dira Armintzarrak, bala motzeko finalean. Joseba Basabe, zabaletik sake ateratzera. Iritsi da, baina ozta. Kopi Graman, Bega, ondo Kopi, baina goiko txapara. Oso pelota zaila, sartu du, frontisean jartzea zen helburua. Gutxi falta izan zaio. Oso pelotari abila da Kopi, oso abila. Lehen aipatu dugu arrantzara dedikatzen zela, nik pentsatzen nuen bere denbora librean edo ez, baina estan didatez, bere ogibidea arrantzalea dela. Denbora librean pala motzea zogatzen du.
Arze eskuinka da atzetik Ekainek. Kopi. Basabe ezkerra idez. Bega sartuko da orain. Atze abiaduran darabilte pelota. Ondo. Mendizabal eutxiz. Ezkerrez Basabe. Bila doa Kopi. Txapa gainean geldituko da. Ez txapan bertan. 17. Polito jokatzen nahi dira. Naia oso altuan. Errino bizian. Zesta barrek. Aurkariek ez dezatela ies egin. Horixe lortu behar dute. Erdialdea baino lehen. Bestela mandan gora jokatzen. Behartuta egongo dira. Pasa izan da. Mendizabalek ateratako sakea luzegia. Bai, pelotari fuertea eta Osta sartu du hori laugarren marraren atzetik. Mendizabalek eskatu eta kanpora bota du, oso kanpora. 8. Sestaoarrentzat. Ekainek ere magisteritza bukatuta dauka, hezkuntza fisiko arlotik. Horrek esan nahi du Armintzan irakasle falta ez dutela izango. Gehienok gauza berdina dedikatzen nahi dira. Eta gaur egun Leioako igeritokietan sokorrista moduan lanean ari da. Basaberen sakea. Kopi. Erra. Ez du ezker horma ikutu. Oso ondo, Joseba. Eraman du. Aukerakoa Mendizabalentzat min egiteko. Hortxe du. Alainek iristen baldin bada. Iritsi da. Kopi. Bote egin erazi. Oso ondo Kopi. Azekien atzetik aurrera joango zitzaiola Basabe, oinetara bota dio, eta hori oso zaila zen. Joseba saiatu da kantza guztia kurritzen alain baztertuta geratu denez, baina azkenean lekutxarrera egin du korrika. Hori suertez lortutakoa, buelta eman dute. Nagitzaitik ditu. Traba pitin bat egin dio agian. Baina esan etzeko modurik pilotari harrapatzeko eskapada zan, etzeko modurik harrapatzeko naiz eta oztopatu. Kopi eta Alain Bega errebotera iritsi egingo da. Zabalean orain Alain. Kopiren defentsa ezin hautsi. Mendizabalek eraman Basabe. Ies egindakoa kanpora. Barruan sartu Zamalu. Kanpoa izateko arrisko handia, baina hortxe ikusiko duzue kontrakantxara. Bai, eskumarekin sarritan gertatzen zaio Josebari, pilota pizka bat atzean hartzen duela eta zabaltzen zaiola. Ez zaio hori eskerrarekin gertatzen. Eta eskerrarekin esango nuke seguruagoa dela eskumarekin baino. Bigarren sakea, Ekain Mendizabalentzat. Ez du bat ere gurutzatu, Bega, bai, barruan. Usteko esan dio Mendizabalek, kanpora zijoalakoan, baina argi eta garbi barruan sartu du. Eta orain managerrak lanean, bakoitza bere aholkuak ematen. Armintzako taldearekin Zubizarreta ikusten dut, Gotzon Zubizarreta, azpaldi enuela ikusten. Bala zale
amorratua, lan handia egindako urteetan, Plentziako pilota eskolako arduraduna izan zen Esteban Gaubeka eta Miguel Angel Undak, eta ikasten ari zirenean, orduan Armintzan ez zegoen eskolari, eta palan jokatzeko Armintzatik ateratzen ziren gazte gutxi horiek Plentzian jokatzen zuten. Eta gotzen zen orduan arduraduna, pertsona majoa, langilea eta palazalea. Pelota galdatzen ari dira, eta lehen aipatu dugu, Inigo, garai batean hemen Zipritarrak aritzen zirela ospe handiko pilotak egiten, haiek bukatu zuten, baina nolabaiteko jarraipena izan du, hemen bertan, frontoiaren barruan. Bai, Zipriren historia, gainera historia polita da, egun merezi du kontatzea, modu laburrean. Ziprik oin dela ez denbora asko, aipatu izan zen Ibai Perezek potentziala zeukala eta badauka palista moduan profesionalekin jokatzeko. Eta horrelakorik ez dela gertatu orain arte aipatzen zen, eta hori ez da egia, badaukazu bat historian eta Ziprirena da. Ziprik jokatu izan zuen profesional mailan bai eskupilotan eta bai palan. Eta utziko dugu tanto ikusten. Suertez egindakoa Basabek, 10garrena Sestaoko entzat 10 eta 16. Segi Inigo. Bai, eta Jesus Azurmendik aipatzen duenez bere liburuan, la enciclopedia de la pala bukatetza jogo, gomendatzen dute edozeini erosteko oso liburu polita. Aipatzen du nola Ziprik soldaduzka egiten zegoela, 21 urtekin Donostian, eta Beotibarrera joan zen eskupilotako partida bat ikustera horrelako egun librean. Eta orduko partidu horretako pilotariren batek fallo egin zuen, eta norbaitek gradatik esan zuen Ziprik jokatzeko. Eta atera zan jokatzera eta 80 peseta ordaindu zioten. Hau izan zen 1940 Eta ordutik aurrera urte batzuetan aritu zen eskupilotako pilotari profesional moduan. Baina gero hor greba batzuk tarte eta ez dakiz utzi egin zuen eta hasi zen palaz entrenatzen. Eta urte batzuk beranduago 58an uste dut Euskaldunan debutatu zuen palista profesional moduan. Eta Euskalduna itzi arte 57an jarraitu zuen palista moduan jokatzen. Baina, sasoi horretan, Euskalduna jokatzen zuen pilotari profesional moduan, eta Euskaldunan erabiltzen ziren pilotak berak egiten zituen ere. Gauza nahiko bitxia da. 16 eta 10, garaibateko kontuak ari gara Ziprirenak aipatzen, sakez egin du Basabek, 11garrena, etxekoentzat 11 eta 16. Gero erretiratuta jarraitu zuen pilotak egiten, eta berak pilotak Barakaldon egiten zituen. Bere izan zen lehena, nahiko famatu izan zen dinastia baten, Barakaldotarrak. Barakaldok egon ziren lau, lehena, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena ziren bere hiru anaiak eta lehengusua. Bera lehena izan zen, baina Barakaldo izenarekin jokatu beharrean Zipri izenarekin jokatzen zuen. Baina totalean 5 izan ziren dinastia. Bega Mendizabal, Zabaletik errebotera, nola aterako da, gehiegi, uste baino gehiago. 12 eta 16, lau tanto segidan egin dituzte Urdinek. 12 eta 16, alde txikiak izan dituzte Armintzarrek. Txikiak eta handixeagoak ere bai, 12 eta 5 aurreratu baitira, baina ez diete tarte gehiago zabaltzen utzi, eta orain aldea apurka txikitzen ari dira. Musika noiz isilduko, zaitzegoen Basabe. Azte begiratu da. Zaude dituta, bate dituta. Bega, jokoan sartzen ari dela ematen du aurrelari Urdina.
Mendizabal. Basabe, ederra doan ez, 13-16. Aipatu dugu historiarekin bizka jarraituz Euskaldunan ibilizala Euskaldunak frontoia 57an itzi izan eta berak orduan ja pilotak egiten zituen eta jarraitu zuen erretiratuta pilotak egiten, berak Barakaldon egiten zituen pilotak, han bere aitak izan zuen frontoi baten ardura eta han ikasi zuten bai berak eta bere anaiak pilotan jokatzen, esku pilotan, naiz eta gero danak palistak bihurtu profesional moduan. Eta Barakaldotik, 72an, Sestako frontoia aipatu dugu, 72an eraiki zala, 76an berritu. 72an Barakaldotik etorri izan ez dakiz gertatzen ari da. Bai, musika traba egiten dira nunbait, pelotariei. Baina, daude moduak eta moduak gauzak esateko. Nunbait, konzentratzeko arazoa dituzte, atzelari ebinipein, eta berriz ere sudurrean joko du pelotak Basabe. Batze dutxa egin duen orain kopit, behar bada falta adierazuko zutela uste zuelako edo, baina opari batzuk egin dituzte orain gorriek. Lehen aipatu duguna musikaren inguruan, egutu gauza hauek probatu behar direla. Pilotan falta izan dira frogak, nintu guztietan, eta maila guztietan. Eta gero baloratu behar da, ondo txarto... Bola, goiko txapara. Modu baten, behar bada zarata gitxiagorekin edo ez dakit, baina intentzia hona da nire uste. Amaseina, lehen dabiziko berdinketa horrentxe markagailuan, partzial ikaragarria sartu diete, Sestaokoek Armintzarrei 8-8koa, luzeegia Basaberen sakea. Gero pentsatu behar da ere, kirol honetan pilota aldatzen doala, eta ez da berdina partidu erditik aurrera erabilguten pilota, naiz eta fisikoki berdina izan eta hasieran erabil dutena. Hasieran pilota berria da, botea hartzen ari da eta horrek ere gauzak asko aldatzen ditu. Begaren pelotakada bikaina oso ondo, Mendizabal. Bega, hori ez. Aurretik jarri dira. Aurreneko aldiz. Sestaokoak. Oso pilotakada ona. Eta esaten genuen 72an Zipri bukatzeko historiarekin modu aurrean 72an etorri izan Sestaora eta hemen jarri zuen bere lantegia. Kuriosoa ere, aipatzearren 78an profesionalak ibili zirenean bera intendentea zala, intendentea izendatu zuten, eta intendentea izateaz gain pilotak bera jartzen zituen. Bigarren aldiz, gaizki konpondu dira aurrelaria eta atzelaria. Hasieran beste pelota batean gertatu zaie txokoan, eta orain zabalean batak besteari utzi, eta ez batak ez besteak. 17. Eta orain etenaldia Armintzarrek eskatu dute. Partidua interesa irabazten nahi da. Zipri erretiratu zenean bere semeek jarraitu zuten negozioarekin, Zipri eta Robert, eta azkenengoa Zipri dela urte pare bat edo ja pizka jubilatu zen. Orduan ja pilota munduan punpa marka oso sartuta zegoen, eta orduko partida horretan zoperan aipatu genuenez, hor aurrean botillero lanak egiten ikusten dugun gizonaren emaztea. Zitzera joan zen Donibane Loitzunera, Ander Ugarterekin, punpa enpresako Ugarzabarekin, eta hemen jarri duten nolabait esateko frankizia bat edo punpa pilotak saltzeko. Eta bea, Zezuzen emaztea, aritzen da hemen Ziprik jarritako bulego honetan, hainbat urtetan ibilitako bulego honetan, aritzen da orain bea, pilotak josten eta pilota gile mundua, mantentzen, gauza importantea da ere. Eskuzkoak edo denetarik? Denetarik egiten du. Han Donibanen egiten dituzte pilota, badakizue punpak egiten dituela pilotak makina batekin,
orduan pilotak bialtzen ditu, ja larrustatu barik, larrustatzen bakarrik faltatzen da, eta beak hemen egiten duena da kasi bukatuta dauden pilota hori larruak josi. Eta, bueno, ez da gauza arreza, larruak ondo jostea. Denbora eman du beak hori lana ikasten eta ondo egiteko. Basaberen sakea, uzten bali badu txarra galdituko zaio, baina ezin eraman, Mendizabalek. Asmatu du pelotarekin palak bat egiten, baina kanpora aldegin dio. 19 eta 17, tentsio handiko finala bizi izaten ari gara, eta badirudi bigarren zati honetan Benipein, hobeto moldatzen ari direla, Bega eta Basabe. Atzera Alainek, hori buelta izango alda. Ez, nengua buelta baldin bat zen, nik hau ere buelta, buelta eman du bai. Lengoa buelta eman ondoren ikuste. Bai, behar bada Ekainek ez du eskatu, eta ez duenez eskatu dudatan jarri du. Niretzat, ez zen buelta ez lengua eta ez lengua, baina lengua eman baldin badu, iaia kontra erabakita zegoela, ezinezkoa baitzen pelotaura eramatea. Horen, epai hauek modu errazago baten ematen dute buelta. Aspaldi buelta bat ikusteko, izan behar ezan, ez dakite, aurkariari palarekin kaskoan emotea. Erdiak egin dituzte Sestauarrek, 20 eta 17 aurretik dira, tanto izango da Sakez. Aipatu duzu nahi nigo pelota ja bizitxamarra daude eta horrelariak hor kentzen ez badu, gero bote handia egiten dio hemen atzelariari eta toki gutxi dauka erremotepean. Bai, eta joera aldatzen ari da, ez dakizelako partziala izan da, baina aldearekin zegoen Armintza aurretik eta ja atzean daude, eta nahiko aldea zeraman. Beratzi eta lau, amairu eta bateko partziala, egin dute. Bega, txartu egindako atzelariak eskatu arren, une honetan grogi daudela esan genezak Armintzarrak. Boxeoan erabiltzen den bai. Esaera hori erabilita. Zortzitan da aurretik, ibili dira orain 5 atzetik. Basabe. Gehien bat, konfiantza galdu dutelako Armintzarrek. Orain txerai pelotakara bikaina jo duela atzelariak. Ekain ere azerratu da, etorri da ona federazioko arduradunei zerbait esaten, gauza horiek ez dira onak, kirolaria entzako. Mendizabalen sakea, Basabek eutxi, utzi Kopik, Mendizabal, Alain, Kopi, ondo Basabe, ezkerrez Alain, Alain, pelotakara rebotera, ezin Mendizabalek. 23 eta 18. Asko gustatzen zaite Ekainek nola atakatzen duen pilota, bai ez Kumazta ezkerrez aurrera oso ondo egiten du, oso ondo atakatzen du pelota aspalditik, dela ja urte batzuk izan nuen asko gustatzen zitzaidala nola jokatzen duen, baina igual errebotean pixka bat utxunea dauka. Eta alain saiatzen ari da pilota paretara botatzen. Ez du min handirik egiten, buena egiten du, ez beti, baina pixka bat utxunea daukala esango nuke. Eta modalitate hauetan eta frontoi laburretan erreboteatzen oso ondo jakin behar da. Ez da bat ere zaila goi mailako pilotarientzako pilota horra atziko horman jartzea. Basabe, sakearekin asmatzen ari da. Orain ez, atzeratu Kopik, eutxi Basabek, seguru ari da. Bilbotarra. Arretaren kontra sartu zaio Begari. Gaizki ari da azken aldean Kopi, oso ondo hasi da, baina behera egin du nabarmen. Partidutik atera eta bezala daudela ematen du Armintzarrak.
Bai, eta hori gertatzen denean, ja, puntu onera bideratzea ez da erreza izaten. Hamazazpi eta biko partziala egin dute sextagokoek. Ez da bateren normal. Ez da bateren normal. Luzegia, Joseba Basaberen lehen da biziko sakea. Haure arroa, bote handia egin dezan, tokia badauka, baina ematera joan da Mendizabal eta pelota karroka da bat galtzen ari dira bien artean. Bai atzelaria, zein aurrelaria. Nik uste dute tantoa lortzen dutenean Kotxonek moztuko duela partidua. Saiatuko dela pilotari biak lasaitzen, berriro bideratzen, partidutik pizka bat atera dira. Horixe egiten saiatu da lehen tantoa lortu dutenean, baina ez dio askori balio izan, orain asko zartzeagotik atera du Basabek, bigarren aldiz pasa egitearen beldur, 27. Errestoan dabil eskas, kopi. Lagundu egin nahi dio Mendizabali, errebotera pelota joan ez dadin, baina hau ere zen nahin pelota zaila. Basabe. Eskatu Mendizabalek. Alain. Mendizabal. Bote egin baino lehen oso ondo bota du bere burua eta tantoa lortu. 10 tanto aurretik dira Sestaokoak Bizkaiko herriarteko txapelketako finalean. Hau irabazten duenak lortuko du garaipena. Partidu hasieran aipatu dute Alainen zelako maila ematen zuen garrantzitsua izango zala, ze ez dago oso ituta gaur egune palamotzen jokatzen, baina demostratzen ari da hainbat eta hainbat urteetan afizionatu mailan behintzat punta-puntako pelotaria izan dela eta ez dago prest partidua hau erregalatzeko. Mendizabal, Vega, Kopi, gehiegi gozatu gabe jodu atzera. Basabe, hau ere ez da ondo jotakoa izan, baina aztertu egin zaio, bote handi egin. Ez, mitar eta erdialdera atera zaio, zabalduta zegoen Kopi eta badoaz, Sestaoarrak inigo. Bai. Ikusmin handia, Lasleana zen. Bai, polita da horrela frontoia ikustea, erramitako partidu bat ikusteko horrelako giroa izatea polita da. Sake hona hau ere, oso ondo Mendizabal. Vega erasoan, beste aukera bat izango du, iritsi da. Ekain, ez du nahi bezain eroso jotzerik izan, Botelaster, Vega. Eutsi Basabek, atzera joan behar, Kopik, aspaldi tantorik egin gabe dago, oraintxe lortu du, Vegak gora botatzea, 19 eta 29. Etena eskatu dute. Bai, hemen datorre aipatutako eten hori, beharrezkoa guztiz. Eta Alain pizka bate, gehiagi animatuta kasu honetan, pilota hori utzi beharreko pelota zen. Baina Alain pilotari zutsua da, beti izan da horrelakoa txiki-txikitatik. Eta ikusten nahi da jokuan dagoela eta ez du txiko nahi du partidua 10 minututan bukatzen. Beste pelota bat aterako dute, denaren beharra izango dute, Gorriek batetik etena eskatu dute, bestetik pelota aldatu dute. Eta euren esku dagoen guztia beharko dute partiduaren joera aldatzeko. Lehen 8 tanto aurretik. Ibili dira, orain 10 atzetik daude. Eta helmuga gero eta gertu dago. Dinamitika ona hartu dute Vegak eta Basabek eta ez da erreza izango. Sestaoarrek garaipenari ies egiten uztea.
baina bolada on hori Sestaoarrek harrapatu duten moduan, beste aldera ere gertaliteke orain horretan saiatu beharko dute buru belarri Kopik eta Mendizabalek. Ekain Mendizabalen sakea oso gutxitan sakatu du azkeneko minutuetan, ia tanto guztiak aurkariek egin behar dituzte. Bega, bote egin, txarra da pelota hori, oso ondo Mendizabal, hortxe du Kopik. Ez du bat ere ondo jo. Hau ere enpalatu gabea, baina hirugarrenak utxe egin du Mendizabalek. Bai, ez da ondo jarri, egiri aurreratu da, eta hiru laurden egin dituzte Sestaokoek. Laugarren laurdenak erabakiko du 30 eta 19. Etxekoak nagusi oraingoz. Iaz Sopelanan izan zen finala, Armintzak irabazi zion Sestaori. Aurten Sestaon ari da jokatzen, eta litekena da iazko alantza ateratzea, ez da iritsiko Basaberen pelota hori. 20garrena kanpotarrentzat. Mendizabal epailearen zain, sarearen kontra gelditu baita lehen erabili duten pelota eta ura saskira eraman arte geldik egoteko agindua eman die pilotariei. Kopi, Bega, Mendizabal, gaizki eskatutakoa Basabek. Bega sartzeko zorian egon da, baina entzun egin du, eskatu egin diola. Nik uste zalantzan egon dela, baina azkenean utzi egin dio eta gero damutu. Bai, betzekien are txarragoa izango zela atzelariarentzat. Luzegia, Ekain Mendizabalen aurreneko sakea. Kontu zibili beharko du bigarrenarekin. Atera eginda, ezker horma ikututa, Basabe, Kopi kanpora. Denbora orain, Alain Begak eskatu du, zerbait konpontzeko izango ote da. Ez, edateko. Gero ondixe marra dago, bai kanpoan, baita barruan ere. Zintzurra busti. Eta azken txampa honetan, tantoak lehen bailen egiten saiatuko da bai bera, eta baita Basabe atzelaria ere. Gora. 32garrena, indar askorik gabe ateratzen ari da Basabe. Bai, bere helburua pilota ez dauka sakea ondo egiteko posturarik. Bere helburua pilota luzatzea, baino ez da saiatu aurrelariari kentzen. Eta horrela naiz eta Ekain oso pilotari indartsua izan eta pilota gogor jotzen jakin aukera ematen dio Alaini sartzeko gero airean. Denbora asko ematen dio, atzetik pilota datorrenean aurrelariari denbora asko ematen dio jartzeko. Falta izango da. Ez da iritsi laugarren kuadro parean dagoen arrastora. 22garrena. Sakez egindako aurreneko falta izan dugu hau. Ez du ondo bote egin. Indarra hundiz emandakoa, iaia hankageldian. Bai. Ja, bigarrenean. Bere buruaz asarre dagoela ematen duen Armintzako atzelariak. Ondo Basabe, erantzun ona. Kopi. Ezin sartu Kopik. Huts, Alainek.
23 eta 22. Tarte oraindik handia da oso. Mendizabalen sakea, Woodsonek. Konzentrazio pikima falta zaiola ateratzeko. Bai, momentu txarrean, eta ondo ateratzen du, eta indar handia dauka, baina nire guztu potentziala daukala asko zer hobeto ateratzeko. Zergaitik beldur hori hankageldian ateratzeko, zergaitik ez dio lasterketa pixka bat emoten bere gorputzari abiadura pixka bat emon, eta Vega, eskerorma ikutu, gora. Hori txarra oso pilotaka polita izan da, Kopirena oso ondo enpalatuta. Eta bueno, hori txarra atzapan eman duela. Hala ere oso hasiera txukuna izan du, ona esango genuke, 13 aurretik izan dira gorriak, baina gero Kopik pelota asko utzi egin du. Mendizabalek ere bai, eta Utsoiek garaipenetik gertu jarriko ditu Sestabarrak. Basabe, ez bia utzi, 24 eta 34. Bai, Basaberen postura albokoa da, albotik oso eroso jokatzen du, baina pilota pixka bat bera jausten zaionean egia kostatzen zaio. Eta askotan zabaltzen zaio, eskumako aldera. Falta. Bat luzegia, urrengoa laburregia. Bai, eta partida botatzen ari da. Zaketan. 35 eta 24. Bost behar dituzte Sestabarrek 18. aldiz, Bizkaiko herriarteko halako txapelketa irabazteko. Uzteko eskatu dio Ekainek eta gero ezin eraman. 36 eta 24. Nola aldatu den partida, lehen da biziko laurdenetik bukaerara. Bai, betatzen genuen emozio handiagoa. Gero zala, baina azkenean hirugarren partidu hau partidu oso hautxita ere, aurreko partidu biak izela. Vega, ondo, bere burua lurrera botaz, ezin gero Mendizabalek, gero eta okerrago ari dira. Atzelaria batipat. Resaka jokatzen, behar duen konzentrazioari gabe, orain ere pala berri hartu du, eta aprobarik egin gabe. Jokatuko du urrengo tantoa. Hiru behar dituzte etxekoek. Zabatiru dizu ez da horren ustako 18. Bai. Okerra handia egindako lukete ez irabazteko. Hau pelota zaila izan arren, enmatera joan da kale edo bale. Bai, eta lehen epatu dugu, azpiti joaten denean kostatzen zaio pilota barrura sartzea, berriro eskumara joan zaio. Asko jokatzen duen pilotaria da, Joseba Basabe asko jokatzen du. Profesionaletan ere aritutakoa, Eusko Baskerekin, Deportiboko frontoian. Baina azpitik utzune pizka dauka. Pelota berriarekin, tanto lortu du sakez Mendizabalek. Eta zenean esperientzia nagusi zen ari dala ematen du. Oso luzea. Pelota berria izan arren. Pasa izan da. Lehen bigarrenarekin utz egin du. Motz geratu zaiolako, ja. Orain bigarrenarekin asmatzen duen. Basabe. Zabalean pelota. Vega. Kopi, ondo. Baita alain ere. Hau, kanpora joango zaio. Kopiri. Biak ari dira gazki bigarren zatioan, aurrelaria eta atzelaria zengo nukenik.
Zakezenek galdu duen gehiago eta erru handiagoa nork izango duen, baina ondo hasi dira biak, baina gaizki bukatu dute. Bai. Kirol honetan tanteadorea berrogira izan ezkero zaila da, behin pixka baten norabidea galdu ezkero berreskuratzea. Zentzu horretan profesionalek jokuetara jokatzen dutela, uste errazagoa dela momentu baten trajektoria horrekin moztea eta esatea partidu berri bada, aukera badauzkagu irabazteko, eta zaila da, 10-12 tante ateratzen dizkizutenean berriro partidu horri aurre egitea eta gauzak zuzentzea. Alain Bega azkenekoa izan hotel diteke, aukera atzelariarentzat Basabe. Ondo jarritako pelota, iritsiko ote da, bai. Begarentzat aukera gokia, hor bukatu da. Sestaok irabazi du Bizkaiko herriarteko txapelketa. Emozioa azken partidu arte izan dugu, baina partiduak berak ez du emozio handirik izan, aldaketa bai. 13 eta 5 aurretik ibili direlako Argintzarrak, baina gero eroso irabazi dute 14 tantoko aldea aterata inigo. Eta nik esango nuke Alainek oso ondo jokatu duela, Josebak zakeak ondo egin ditu, luze, urrutzatuta, pilota aguantatu, galdu barik, eta Alainen abiadura hori erabaki horra izan da. Bageneukan hasieran dudak pizka bat Alain nola moldatuko zan pala motzean, baina oso ondo egin du. Eta Armentzako pilotariak triste eta pizka bat azerretuta, baina harro egoteko zera badaukate, bi aldetatik esango nuke. Armentza azkenean bertoko pilotariekin jokatzen du, Armentzan ikasetako pilotariekin, Armentzan bizi diren pilotariekin, eta hori kasu bakarra da. Eta beste aldetik herriarteko txapelketak afizionatu mailan dagoena adierazten du, baina gero ikusi behar da profesionaletan ere zer dagoen. Eta gaur egun Armentzan profesional bi daude, 10-12 profesional baino ez dira geratzen munduan, eta bietako bi Armentza herri txiki horretakoa dira. Seguruenik gehiago baterako dira eta badaukate motiborik harro egoteko, normala triste sentitzea, baina lan oso ondo egiten ari dira, eta gaur aipatuko nuke Armentzak erramentarekin daukan harreman polit eta garrantzitsu hori. 2005an lortu zuen Armentzak estrainekoz Bizkaiko herriarteko txapelketa irabaztea, orduan Mungia izan zuen aurkari, eta iaz ere 28. ekitaldian Armentzak irabazi zuen Sestaoren aurka. Gaur aldatu egin dira kontuak, txapela Sestaoarrek irabazi dute eta Armentza bigarren gelditu da. Lehen esan dizuegu, aurreneko 8 ekitaldiak Bilbok irabazi zituela, Sopelanak ere irabazi du pare bat aldiz, Plentziak ere bai behin, Getxok ere bai, Mungiak ere bai, eta behar bara harrigarriena, lehen horixe komentatzen aritu gara, urte batean txapeldun izan zen eta palmaresean ez da azaltzen, ez txapeldun urte Alonsotegi, eta 18ko irabazlea. Esteban Gaubeka urtsa daukazue, irudietan, eta atzerago Erik Zubiri ere azkarraldean ikusi dugu. Iñaki López Aldai, Xavier Saez, Unai Altzibar, Igor de Pablos, Alberto Chertudi eta Jose Manuel Fuentes izango dira saria banatzeko arduradunak. Hortxe duzue eskuinaldean Bizkaiko Federazioko presidentea Jose Manuel Fuentes, garotzekoa da alor guztietan federakuntza egiten ari den ahalegina. Pelotalekoak dotore bete dituzte gainera herriz herri, bai eskuz, txiki-txikitatik gazteekin. Gaur oso sarrera ona izan dugu hemen Sestaon, zesta puntan ere gauza bere gertatu da, halan. Eta gaur egun frontoiak betetzea oso garesti dago. Horretan
non ikasi badute beste askok. Bai, eta federazioa da neurrian oso garrantzitsua da hori, baina baita azpitik egiten ari den lana. Azkenean etorkizuna hor dago, oinarrian eskola mailan egiten ari den lana, eta nik uste dut zentzu horretan ere oso lan polita egiten ari direla. Eta ia hemendik urte batzuetara pilotariak ateatzen diren, bai herramientaz, bai eskuz, balaz, zestaz, hori behar da. Sari banaketa hasi da, pelotarien txanda izango da orain. Hogeita bi urte zazpiko maila. Lehen dabiz ikusi dugun neurketa. Armitzak garaipen bakarra. Partida horretan lortu du. 35 eta 15 nagusitu dira. Germán Piñón eta Mikel Zurueta dira etxeko ordezkariak. Euren naia eta helburua tanto gehiago egiten izango zen etxeko pelotalekoan jokatuta, baina aurkari gogorrak izan dituzte. Hala ere, bere kide guztiak bezalaxe txapeldun izango dira hauek ere herri artekoan. Herriek talde osatzen baitute. Argintzarrak, Mikel Ouro eta Iñaki Urrutia. 19 urte aurrelariak, 20 atzelariak. Etorkizun polita daukate. Eta ikusiko dugu. Urte beteren buruan zenbateneko aldaketa egiten dute. Txaloak orain, Armintzako senior mailako paletaz jokatu duten bi pilotarientzat. Inigo Orueta eta Jose Vicente Gaubeka gazte aurrelaria, 21 urte, 35 atzelariak. Esteban Gaubekaren lehen gozuak. Hauek ere tanto gutxi egin debokatu dute 16. Eta dena ipatu duguna, pentsatu behar da Armintza beti dagoela pizka baldintzatuta arautegi horren aldaketaz eta baina beraiei modu baten edo bestean jokatuta potentzial handiko herria da. Kadetetan, juveniletan, senior mailan, azpitik ere eskolar mailan badauzkate. Eta zoritxarrez hori ez da gertatzen herri guztiekin. Horregatik azkenean arautegia moldatu behar izan zen. Eta etorkizunean uste dute aurreko filosofia horretara moldatu beharra egokela. Armintzako ordezkariari dei egin diote. Jose Manuel Fuentes, Bizkaiko Federazioko presidenteak eman dio bigarren saria. Eta ondoren txapelketa orokorra irabazi duen herriko ordezkariari dei egingo diote. Sari banaketa kategori, mailaz maila egingo dute. Eta nik uste okerra lehen izan dela, Armintzarrei txapela jarri dietela, eta txapelduna bestea direla, naiz eta lehen da biziko partidua beraiek irabazi duten. Ordezkariak Diego Rodríguez eta Unai
Erraz gainera, maila ona eman da. Hasieratik tartea zabaldu dute. Eta gero gutxi estutu dituzte aurkariek. Alain Bega eta Joseba Basale. Azkeneko txapeldunak beraiek dira. Beraiei esker lortu dute bigarren puntua Sestaokoek. Aldan gola jarri dite neurketa Bopik eta Mendizabalek. 13 atzetik ibili dira Sestaokoak. Baina esperientzia handiko mutila dira, 29 urte ditu Alainek. Basaleko 32, ez dira orduri jarri, eta jakin dute neurketari buelta ematen, eta Sestaorentzat 18. txapela eskuratzen. Aurreneko aldiz Sestao 1984 urtean irabazi zuen Lemoan, eta geroztik garaipenak 17 izan dira, eta bigarren postuak 7. Denetan Almaresik onena duen herria bera da Bizkaiko halakoen artean. Elkarrekin argazkia ateratzeko prestatzen ari dira 2014ko txapeldunak eta txapeldun ordeak. Inigo Gaiaga, eskerrik asko aurten ere gurekin komisarista lanak egiteagatik eta azalpen horiek eta parteagatik datorren urtera arte esanean. Zure, eskerrak. Uronik, egineko gara berriro. Ea, non den, nortzu jokatzen duten, eta zer gertatzen den palarekin, etorkizunean Bilbon. Besterik ez, Las Llanaseko pelotalekutik, agur terdi.